Kaixo eta ongi etorriak Marruma kulturaren akustiko berri batetara, badakizua hilabetean behin musikari bat gonbidatzen dugula Marrumara, eta bere musikaz gozatzeaz gain, elkarrizketa bidez, bera ere hobe ezagutzeko aukera izaten dugula. Gaur ordiziar bat etorri zaigu etxera, eta bere iraganeko proiektu ez gain, etorkizunek duela gutxi jakitera eman zuten etorkizuneko proiektu ez arituko gara. Baina, bera aurkeztu aurretik, bakizue guru musika zastea gustatzen zaigula gure saio hauek, bera zongi etorriak, podcastaren bestaldean zaudeten guztiei eta ona gerturatu zareten guztiei, eta mesez, txalo, bero bat eskatuko izuet gaurko gonbidatorentzako. Xavier Creuet. Zuaitzak loratzen daude gure mendi basatien, larreta basoetan gailurre tatigora, sorginen jaio terrira, elurra urrun joanen da, euskaldunon sorterrian gailurre tatigora. Iturburu urrederra, arripitxizko iturri, bertan kontatuko dizut nere sekretuen berri, gailurre tatigora, sorginen jaio terrira, elurra urrun joanen da, euskaldunon sorterrian gailurre tatigora. Ezinezkoa bada agurre esango diogu, tanik idatziko ditut mila abesti inguru, gailurre tatigora, sorginen jaio terrira, elurra urrun joanen da, euskaldunon sorterrian gailurre tatigora. Eskerrik asko. Nahiko irish, nahiko irlandarra. Bai, ala da bai. Bueno, kaixo, Xavier, ongi etorri. Kaixo, atxaldeon. Zemuz? Ondo, gustoa. Normalean, ez dakit, musikariak ez daude ohituta horrelako formatu batean jotzea, oso gertu publikoakin eta, baina zure argazkietan kuskuseatuz, ikusiet, noizbait jodezula horrelako ez dakit egongela batean edo publikoarekin. De hecho, gaur zure kartela kontzertu hortako argazki bat da. Hori da, bai. Kriston argia zegoen. Bai. Eta ez dakit,
artista bat ohitu daitekeen ontara, edo inoiz ez. Hain gertu ukitzea publikoa eta... Ba, nik uste bakoitzan arabera, ez? Ni ohitzen naiz eta egia da, adibidez, komentatu duzun kontzertu hartan, sujete honean, Ordiziko sujete honean egin genuen kontzertu hartan, ba, nahiko jende asko bertaratu zala, eta egia esateko nahiko urduri neon. Normalen igual, izan daiteke logikoagoa edo, ez? Ba, publikoa pixkatu urrutiago izatea, iunpetan, eta zujo eta lasai jotea, ez? Baina nik uste, bi egoera horiek, eta gehiago ere, ba, nik oso ondo hartzen ditut, eta ondo moldatzen naiz, gustora ibiltzen naiz, hori dela garrantzitsuna, eta ere baloratzen dut, ba, datozen hauek, ba, ondo pasatzea, ez, eta gozatzea. Oso no. Ni badut ohitura bat, dala elkarrizketatuari normalean bere burua aurkezteko eskatzen diot, jakiteko nola definitzen den bera, beraz, ezagutzen ez zaituenentzako nor da Xabier Creuet, markatu. Ba, galdera zaila, nik uste hemengo batzuk ni baino beto jakingo dutela, eta de hecho zerbait esaten badet, igual jarriko dira, bai, kakazarra, ez? Hoi ez daula edo ez da, que no van por ahí los tiros. Nik esango nuke, musikalki, ba, naizela sortzea gustan zaion kantautore bat. Guain arte gutxinez maitasunaren inguruko gaiak lantzen ditunez, eta hori erabiltzen nun motivazio bezala. Ez? Bertatik sortutako, maitasunetik sortutako esperientziak eta ideiak ez, ba, asko laguntzen ziaten kantak sortzen. Eta estilo aldetik, jara, nina ez oso analituko egiten, ez, nire aurkezpena. Ez dakit, jakin nahi nuke, zu pertsona bezala, ze hemen zure familia dugu, eta horregatik ez ditut gauza asko. Piskat musikatik juntzera. Gero behiratu, galdetu beharko diogu zure familia. Aietako bat etorriko balitz igual, ni baino beto erantzungo luke. Igual, anaiak ni baino esango luke. Ba, ondo dago. Eta, bueno, pixkat nola hasi zinen musikan, zergaitik? Ba, nik uste musikan hasi nintzela, bueno, instrumentu bat jotzen, 6-7 urtekin trompetakin hasi nintzen, eta horrekin batea eskutik helduta, ba, solfeoakin ez, gaur egun biak aztuta. Gerora gitarrakin hasi nintzen, baina 12-13 urtekin ez, oizala, nik uste benetan egin nahi nuna ez, jo nahi nun instrumentua. Eta 6 urte pasan ditun gitarra jotzen, horietako 3 ere pianorekin saltxeatu nun, baina, bueno, nire kantautore grina edo grinakin bat zetorren instrumentu horrena edo zan gitarra, orduan. Pianoak eskatzen du dedikazio asko, eta igual ni naiz momentuko plazerra edo bilatzen duen pertsona, eta gitarrak ja bere garaien hori ematen zian, ez? Orduan hortikan jarraitu nun, eta ja momentotik aurrea, klasetara joateari utzi nion, eta nire kantak sortzen hasi nintzen. Eta hortikan, gaur egun arte. Beraz, trompeta, pianoa, gitarra, esan dezakegu ja aukeratu duzula zure instrumentua, edo akaso besteren bat ikasteko gogoa daukazu? Bai, nik uste argi gatu zala ja gaztetikan gitarra nahi nula, eta, bueno, gerora ere, kuriositatearekin edo kuriositatez, jo naiz instrumentu gehiago lantzen edo saltxeatzen, trasteatzen, ze gaur egun... Bale, objetiboa zen kantautore izatearena, eta orduan gitarrak balio dizu hortarako. Kantautorea izatearena baino igual sortzea, ez? Kantak sortzea. Eta, karo, gitarra lagun, nik uste dela igual deskripziorik zentzuzkona, ez? Izate, kantautorea. Gitarra jotzea guztan zaion pertsona eta sortzea guztan zaion pertsona bat, ez? Bera eta bere gitarra bakarrik. Zeitzen jarri behar diozu, kantautorea. Hemendikan pasadi... Edo kansautorea, depende nondikan behiratzen duzun. Hemendik pasada baten bat, gitarra jotzen duen eta pianoa ere bai, eta pianoarekin sortzen du, naiz eta gero abestiak gitarrakin jotzen dituen. Bai. Sortzeko prozesua erresago egiten zitzaielako edo. Ez que pianoa ere oso instrumentu hona da konposatzeko. Eskatzen du nik usteet, nik bere garaian neukan gaitasun eska gehiago, ez? Ezagutza gehiago, baina bai adosunago zea horrekin. Beti berreskuratu daiteke. Beti, bueno, baukezu laugarren instrumentu bat ero bai, ahotsa. Ez dakit hortan autodidakta zeran, edo ikasi duzun, edo... Bai, en naiz klasetara joan, inoiz. Hasi nintzen gitarrakin batera ahotsa erabiltzen. Eta egia esan, bere garaien,
inork ez zekin, ez, gitarra eta beste nunik. Orduan, niretzako gordetzen nun, terapia gisa, ez, eta pixkanakan ikusten nun ere, faiak banitula, hau txan aldetik, baina hasi nintzen pixkanaka, gitarra lagun izan da, hori lantzen, ez. Eta nik bakarrik, orain daukatena, ez dakit ona edo txarra, asko, bere iritzak dituzte, baina nik bakarrik landutakoa da. Vale. Ez gera asko luzatuko, zer normalean 7 abesti izaten ditugu hemen, gaur 8, orduan pasako gera urrengo abestira eta gero hartuko dugu letra eta musikatzearen gai hori. Bai. Aurrera, zer joko diguzu? Nazterrak basten. Gogorik ez akorde bat ere jotzeko, gitarrak asko pixatzen du azken aldian, musikatet bihotzaren medizina, baina oraingo honetan ez dit balio izan. Ez dit balio izan, osteaka ikasten den bizitza honetan. Duden mundu horretan murgildu ginen, erantzunen esperoan tamalez ta bere ala hautatu zenun aurkako norabidea, ta ni zugandik urruntzen azkeneko aldiz atzera begiratzen dut, ta zu ahul baina ziur promesa mantentzen ez garela berriro, ez garela berriro ikusiko. Duden mundu horretan murgildu ginen, erantzunen esperoan tamalez ta bere ala hautatu zenun aurkako norabidea. Gogorik ez akorde gehiago jotzeko. Bueno, abestia ez dakit inspirazioaren inguruan den edorlako zerbait, zer ez? Zerbait esan nahi alazne. Bueno, nik uste errepikatzen den gaia edo lehen esan dudan bezala maitasunaren inguruan idaztea asko gustatzen zaitez, eta batez ere hortan ninbiltzanean kanta hau bertatik sortu zen. Badakit oso, klitxea dela ez esatea, ez dut gustatzen kantak azaltzea ez, bakoitzak interpretatu ditzala nahi duen moduan. Baina, egia da, askotan gaina familia hemen aurrean izan da, gauza batzutaz, beste momentu batetan hitz egitea. Baina, inspirazioa. Zukala uste badazu, nahi balio dit. Hasierako bertsoetan hori gogorazten zidan, horrako zerbait, eta... Askotan izan daiteke, gaizit zaudenean, ez, hobetzeko askotan musikara jo izan dut, baina momentu batzutan ez du balio izan, ez? Gitarra hartzeak asko pixatzen dit, ez? Zebaren beste bat berdin egin behar dut. Zerbait antzeko pasata eta berriro kanta bat sortu. Horregatik ere agian da motza, horregatik agian da oso arrunta, zentzu batetik begiratuta, ikuspuntu batetik begiratuta, eta askotan, nire gustan zaite esatea, egiak simpleak direla, ez? Ez dela hitz enrebesatu asko bilatu behar, edo erabili behar, egi bat esateko.
Eta bira ni uste nula inspirazioari egindako abesti bat, zeren hori ez zaudenean inspiratuta eta Zuzen zaude. Lan egin behar hori eta gitarra hartu ni lanera jun behar izatea bezala, orduan. Hola hartzen dazu, ni pozik. Batzuk esan dute ez, abestiak behin ateratzen diela bestena dira eta bakoitzak interpreta dezala. Hori nire kasuan gertatzen da, bai. Vale, inspirazioa bilatzen duzu, haukezu teknikaren bat, batzuk paseatzea junten dira edo? Esango nizuke popatik ekin hasi aurretik inspirazioa nahizunen etortzen zala, ez? Agian, Ez sartu asko, gero sartuko. Bueno, esan dezagun lehenengo bi bildumetan etortzen zela, ez? Nahizun bezala. Eta enula kontrola askorik. Ere eguneko egoerak, edo aurreko eguneko egoerak, pista batzuk ematen zizkian, ez? Agian hemendikan gutxira kanta bat dator, ez? Denak izaten ditugu gora berak, goratik berako bideo horretan, esaten agian hemendik gutxira bat dator kanta bat. Eta ala izaten zen, orduan inspirazioa, nengoen inspirazioaren menpe nola bait, ez? Nik enuen kontrolatzen. Gerora, bai, baina hortaz gero hitz egingo dugu. Osa, gero ikasi duzu lantzen. Bai. Hola esango nuke bai, lantzen. Vale, lehen utzi detor letra eta musikaren arteko gaia, gero hartuko genula gai horri helduko diogu, eta ohiko galdera, nola konposatzen duzu, batzuk poesiatik hasten dira eta gero poesia hori musikatzen dute, beste batzuk melodia bat dute buruan eta horri letrak itxasten dizkiote, zu nola lan egiten duzu? Dena batera. Letra eta musika batea. De hecho, kanta bat zuen estruktura, askontzako izan daiteke pixkat berezia, ez? Agian ez du eramaten patroi fijorik hasten naiz, eta letra eta musika batera doazenez, agian egin ditzazket, unos sacrilegios, ez? Beste batzuk ikusiko zuten modura, unos sacrilegios del copón, baina, bueno. Orain arte gutxienez, popatik aurretik, dena batera, letra eta melodia, eskutik joaten ziren. Gerora ja, inspirazioa lantzearekin eta menperatzearekin batera, letra bat hartuta ez, ikusi izan dut, bere neurri horiek ere badutela zerbait ona ez, eta laguntzen dizutela edo biratzen dizutela melodia sortzeko, norabide on batera edo positibo batera. Eta zuretzako zer du garrantzi gehiago, letrak edo musik... Bueno, bi ordez, hirutan jarriko dut. Letraren esanaia, abesteak edo gitarraren musikatzeak. Nik entzutenen kanta bat, egia da beti lehenengo gauza dela melodia. Eta asko gustatzen bazait, gero sartzen ez letran, ez? Eta nik uste askotan galdu izan ditutela mezu pila bat, melodian geratu naizelako. Orduan, egia da nik esan gulke melodia. Ematen du ari naizela kantaren zati handi bat ez, alde batera guztien, eta baina orduan, esaten dena edo ez du baloratzen, bai, baloratzen dut. Bat ez nire kantua direnean ez, baina orokorren bestenak direnean edo musika entzuten duanean, melodiak harrapatu behar nago, bestela kantak no me dice nada. Era bat ados nago, ni etxean aspertuta dauzkat melodiak abesten, eta letra zer esaten duten jakin gabe, eta batez ere ingelesez balin baia, Bueno, hori ez da ingelesak. Bueno, gero hitz egingo ingelesan inguruan eta... Ez dakitzu letrak, susmatzen dut, baina letrak idazterako momentuan bereziki garrantzi ematen diozun esanaiei eta... Esan nahi dudanari, bai, eta askotan beste egoera batean arruntak iruditzen zaizkizun hitzak, badude momentu batzuk, ez, agian beran zaudenean eta zerbait esan nahi duzunean, hitz arruntek, hitz simpleek esaten dutena nahi duzuna, eta horrekin geratzen zara. Igual beste momentu batean hitz horiek, zer da, hitz simpleak dira, ez dira alrebesak, ez dago metaforarik, ez dago saltxarik, ez, norbaitek esan dezake, baina bai, barruan dudan zerbait kaleratu nahi dudanean, hitz zehatz simpleak bilatzen baditut, hitz horiek ja pixu bat hartzen dute. Orduan, niretzako ja garrantzia dute. Esan izun, niretzako zure
zure letrak ziala nahiko ulerterrazak, historia pasarteak sentimenduak kontatzen zituela, baina ez oso simpleki edo errex ulertzekoa, eta susmoa dut, baina ez dakit zu horrela ikusten duzun, entzuleari transmititzeko, ideia transmititzeko, horrela idazten duzula errex, eta ez oso rokanbolesko edola. Igual, kanpora begira baino neuri begira egiten dut, ez? Egie da, askotan oso eksplizitoak direla letrak eta ez dutela ezer gehiago eskatzen. Baina beste batzutan ere, galdetzen diat eta hau, zergatik eta hau, tal, ez? Eta nik esango nuke, betiko klitxea. Zuk interpretatu eta gustatzen bat zaizu ondo. Neri esan diazu, horrelako zerbait. Beraz, zuretzako abesten duzu, edo zuretzako idazten duzu, eta ez hainbeste entzulegoan pentsatzen edo. Bai. Eta badute zure abestiak horrelako zerbait komunean edo, zerri abesten diozun edo? Nik esango nizuke komunean, ez hemengo komunean, baizik eta komunean. Aman komunean. Aman komunean. Bueno, komunean ebai, komunean oso ondo abesten da, de hecho. Kriston reverberazioa dago. Akustika oso ondo dago, eta oso ondo abesten da. Baina, bai, nik usteet, batez ere hasierako kantetan, sortzeko arrazoia, ez, edo kausa. Dala, bajoi batean egotarena. Eta hor, momentu horietan ikuste zaudela zure sentimenduekin edo konektatuago, eta hori dute denek aman komunean, ez? Batez ere lehenengo eta bigarren bildumetan, lotura horrek ematen hau, edo lotura hori da nik kantak sortzearen kausa, ez? Orduan hori esango nuke. Bajoiezko momentu hori. Kuriosoa da, urrengo abestia ez da bat ere bajoia. Ez? Emango jogu paso eta gero itzen dugu abestian inguruan. Oso ondo. Ze abestia? Botilaren erantzunaren bila. Betxo, hemen usteet, artistaren bat ere badagoela kantan parte hartu duna. Aurreko kantan ere, gure alazne laguna, Nazarrak basten kantan, eta oraingo honetan ere nire anai maitea. Ze koroetan edo? Denetarik ikuste aritu dela perkusioan, eta koroetan ere. Beste lagun batzuekin, familiar batzuekin batera, baina ez dut ezer gehiago esango eta joko diot. Taberna berriz istera doa, goizeko lauak direnean, erdi mozkor galdera pila, botilaren erantzunaren bila. Ta zu Gaina osoa eskuan lagunak aldamenean, mugikorrean mezurik ez daukazu, ze mierda eta ze hostia ez daukat inor etxean, ez bikote ez aita, ez ama ezu. Gaina osoa eskuan lagunak aldamenean, mugikorrean mezurik ez daukazu, ze mierda eta ze hostia ez daukat inor etxean, ez bikote ez aita, ez ama ezu. Tabernaia da itxi dute, kalabazak biltzen goaz, kainari trago galdera pila, botilaren erantzunaren bila. Ta zu Kaina erdia eskuan talagunik ez kalean, mugikorrean mezurik ez daukazu, ze mierda eta ze hostia ez daukat inor etxean, ez bikote ez aita, ez ama ezu. Kaina erdia eskuan talagunik ez kalean, mugikorrean mezurik ez daukazu, ze mierda eta ze hostia ez daukat inor etxean, ez bikote ez aita, ez ama ezu. Ez bikote ez aita, ez ama ez zu.
Badago esaldi bat ni gazteleraz esaten nuena eta itzulita izango litzatekela Irlandar kutsuko lagunarteko mozkor festa. Hala. Definizioz. Bueno, hizkuntzari tartea hartu nahi nioke, batzutan gazteleraz abesten duzulako, batzutan euskeraz, batez ere euskeraz, eta proiektu berrian gero hitz egingo duguna osotasunean euskeraz. Zerk bultzatzen zaitu hizkuntza batetik bestera, ezakit fonetikak, entzulegoak, ezakit? Ez daukat hori oso landua ere, ateratzen zaidan modura sortzen dut, ez? Egie da, euskarako kantak edo oso gertuko sumatzen ditu dela, eta badaudela gaztelerazko kanta batzuk egin nahi ditu danak. Orduan, batez ere sortu nahi ditu danak, ez? Bai letra aldetik eta bai melodia aldetik. Horregatik, batez ere bigarren albuman ikusten bezala, Llegas borratxo kanta edo Morirás por ti, oso motzak dira, oso... Zikinagoak? Oso? Zikinagoak? Ze zentzutan? Soinu aldetik. Ni gazteleraz jolasten dut, gaztelerazko poesia zikina, euskerazkoa, baina asko zikinagoan somatzen dudalako. Euskerak dauzka asko, eta gaztelerak zikin, ezakit, rastrojos, eta horrelako hitzak eta askoz... agresiboagoak. Hori da. Bueno, baliteka, a ver, Llegas borratxo kantan, pixka bat, etzen hori igual hori bilatzen nire helburua, baina bai egin dudala, ez? Ikusita ze ahots inkorporatu dudan kantara, Aritz Artola jaunaren ahotsa, bai ez, zuk esan dazunarekin oso lotua dago, ez? Eta momentuko goza izaten da, egia da, orain azken aldian eta ia betidanik euskarara gehiago jo dudala, baina ere baditut, entzun dudan musikagatik edo, sortu nahi ditudan kantak, eta igual gazteleraz konposatzea sortzea eskatzen didatenak, ez? Elkarrizketa baten, ez dakit 2018-2020an, bietako bat izan bardu, irakurri nizun tristetasunetik idazten zenuela, sortzen zenuela. Markatu. Eta ez dakit tristetasun hori, nola leheno esan duzun, euskara gertuago somatzen duzula, agian erabiltzen duzu euskarazko kantak tristeagoak edo ilunagoak izango balira bezala, ez dakite, zure... Badaude, denetari dago, esan egiten ditudan kanta guztiak tristetasun edo melankolia puntu batetik doazela, batez ere melodia aldetik. Asko gustatzen zaizkit, eta asko entzutan dut, melodia melankolikoa dituzten kantak, edo zen hizkuntzatan, orduan, sortzerako orduan, normala da ez, hori itxastea eta hori erabiltzea. Orduan, egia da, pentsatu nuela, Botilaren erantzuren bila kanta sortu nuenean, pentsatu nuen, neukala dena oso basutik edo oso momentu triste batetik sortua, ez? Edo dena zela pixka lagunek esaten didaten bezala para cortarse las venas. Eta pentsatu nuen, zerbait saltsa gehiago sartu nahi diot, eta ikusita The Dubliners taldearen kanta pila entzuten ditula, eta denak festaren eta mozkorraldiaren inguruan hitz egiten zutela, nik ere horrelako zerbait egin nahi nuen. Egia da, Bizardunak taldeak hau egin zuela. Eta nik uste... Eta Makonak ere bai. Hori da. Eta kanta hau sortzera, igual, mugitu zidan ideia edo ideiak izan zian alde batetik, Bizardunen kanta, ez dakitu baren, Makoguan Baske padiz ustetan daitzen dela, hori erabili nahi nuela edo erreferentzia gisa, eta gero de Dublinersen Seven Drunken Nights. Historia horretan kontatzen da, badaula senarra egunero etxera mozkor, eta emazteak engainatzen duela egunero pertsona desberdin batekin, ez? Baina bera horren mozkor dago ez dela konturatzen. Eta esaten nahi tuntuna, baina ez dela konturatzen, hori ez da pentsatzen duzuna da, tal, ez? Hori ez da beroki bat, hori mantel bat da, eta horrela doa, astean zehar, ez? Eta dauka, pues eso, saltxero kutsu hori, ez? Kanta saltxero kutsu hori. Eta horiek biak izan zian, nik usteet kanta sortzera bultzatu ziaten erreferenteak. Edo referentziak. Eta zuri irakurri nizkizun erreferentea, beste erreferente batzuk iraganekoak dira, beraz hori inguruan ez dizu galdetuko, baina gaur egun, ez dakit kotxez etorri zeran?
Bai. Zer zeuden entzuten kotxean? Zerbait jartzea joan naiz, baina, bueno, azkenen ezin izan dut jarri, familia osoa torrega kotxen, eta Vale, gaur egun zer entzuten zu? Artista bat esateatikan? Bat. Enez oso artista zalea, kanta zalea naiz. Artistak osotasuna oso gutxi entzuten ditut, baina esango nuke Club del Rio asko gustatzen zaidala, Ed Sheeran ere bai, Joel López, esango ditut, Of Monsters and Men, talde islandarra, eta euskal musika eske denetarik entzuten dut, orduan ezin dizut bat zehazki esan, eske denetarik entzutetelako. Esan izunean zein zen gaurko soinu teknikaria, esatzen, joder! Bai. Oiek ikusitut eta... Gure beinat maitea. Bale, ala ere, tristetatzunetik sortzen zenuela, esan zenuen duela pare bat urte, eta ni esango nuke erantzuna badakidala, baina gaur egun? Gaur egun... Popatik, inspirazioa beste toki batetik etortzen zait. Hori da. Eta da, ez dela momentu basuetatik etortzen, ez dela tristuratik etortzen. Azken finean, asko motibatu nauen proiektua izan da, eta ikusita zebi artistekin ari nezen kolaboratzen ez, Ekaitz Goikoetxea eta Ingeru Maior, beraien letrak musikatzea, izan da motivazio bakarra ez, hori musikatu alizatea eta hortatik nik jakinda bereiek ze nolako letrak egiten dituzten, hortatik kanta bat egitea ez, melodia bat sortzea, hori zen inspirazioa ez, eta gainera, zentzu horretan, nik hasieran pentsatzen duena zen, neurtuta zegoenez, horrek asko limitatuko zidala ez, sortzerako orduan, zekaro, letra egina zegoen, neurriak eginak eta hartuak zeuden, eta venga, musikatu hau. Eta hasiera batean pentsatzen nuen, izango zala, ostras, zailagoa, ez? Gerora izan da oso erresa, eta Popatikeko kantak, iraila abendu bitarte, sortu genituen pile bat. Eta inspirazioa zegoen momentu oro, hor, pil-pilean. Bale, bueno, ja notatu dezue, Popatik proiektua zaritutuko gara hemendikan aurrera. Normalen ez dugu hau egiten, baina 5 urteren ondoren izango da elkarrizketa bat, non erdian mozketa bat egiten dugun, iraganeko gaieta zaritu gara gero, orain, eta datorrena da Popatik proiektua. Ze kasualitatea, zeren kontzertua lotu genuenean iraila zen, lehen urteko iraila, eta ez genekien, esan genuen tipo hau, gaina Instagramera idatzi zenigun, eta esan genuen, musika polita egiten du, venga, aurrera. Eta nork esango liguke, 6 hilabeten ondoren, 8 hilabeten ondoren, alako proiektu bat sortuko zenutenik, eta noiz eta aurkeztu zenuten kontzertu hau, baina ez da hilabete bat denago ere. Eta kontzertua, azkeneko detaileak eta lotzen gaudenean, esan zenean, gustatuko litzaidake Popatiken abesti batzuk sartzea. Azkenean erdia baina gehiago izango direnak, oso motibatuta zeudenez. Bai. Eta gu bagenekien pixka bat zertazi joan proiektua, esan genizun aurrera. Eta gaiarekin jarraitu horretik, hasiko gera Popatiken abestiren bat entzuten, eta gero sartuko gera Popatiken. Oso ondo. Aurrera. Kanta hau deitzen da, zer egiten du? Zer egiten du? Ego haizeak. Nekatzen denean. Zer egiten du? Ordulariak. Ordu laurdenean. Zer egiten du? Pazientziak. Zai dagoenean. Zer egiten du gorpuak? Kajan daramatenean. Zer egiten du sagar ondoak gerezi denboran? Zer egiten du txano gorritxok tartaloren koban?
Zer egiten du iluna barrak azken arnaskoran? Zer egiten du ametsak loa zordia zaiodan? Zer egiten du komunismoak Japongo banderan? Zer egiten du arroz aleak ezkontza bezperan? Zer egiten du oroitzapenak bideokameran? Zer egiten du bizi lagunak amaren karteran? Zer egiten du gauak zaireko aurren begirada? Zer egiten du fusilenkeak kafesnek ikaran? Zer egiten du etorrekizunak usoen egadan? Zer egiten du Trumpek hainbeste gorrota dezadan? Zer egiten du aste arteak aste azkenetan? Zer egiten du ibaiak urik ez dakarrenetan? Zer egiten du ibilbideak galtza barrenetan? Zer egiten du zure eskuak nire poemetan? Eskerrik asko. Ados, basar gaitezen, Popatik proiektuan zer da Popatik? Nik uste gutako bakoitzari galdetuta zerbait desberdina esango genizula, seguro. Beraz nik esango dizut nire ikuspuntutik edo nik uste ja, zerbait aman komunean eramaten duguna zer den Popatik. Popatik da proiektu poetiko musikal bat, ez? Nik uste ikuskizunarekin lotuta dagoena. Non maitatzeari hitz egiten diogun, ez maitasunari baizik eta maitatzeari, ez? Eta maitatzeak edo maitatzeari ez da beti maitasun erromantikoaz ari. Askotan bakoitzaren buruaren ganako maitasuna esaten du. Kalean bizi den pertsona baten oihua edo adierazi nahi du, ez? Zergatik hau inork maite kalean bizi naiz, ez? Eta gizartearen gure joera horren inguruan. Gizontasun eredu az ere ari daiteke maitatzeari, mutilatu kantan ikusiko egun bezala. Orokorrean maitatzearen arteari edo hitz egiten diogu, idatzi diegu eta hori musikatu dugu. Baina maitatzeari proiektuaren gaia maitatzeari izanik, Popatik hitzak, esanei asko dauzka edo interpretazio asko. Pila bai. Ez dakit zehazki baten pentsatu dezuen edo entzulearen. Hor gure hitzen magoa den ekaitzek, horrako perlatxa bota zigunez, Popatik, pop musikatik, esan nahi du, Popatik, pop musika Popatik hartzera bidali ere, Popatik atzetik, ez? Termino sexualean edo daukan esanahia edo atzeko lerrotik ere, ez? Kalitatezko gauzak egitea dagola atzeko lerrotik. Ez da beti lehen lerroan egon behar eta irratietan eta beti sonatzen egon behar kalitatezko gauzat egiteko, ez? Guk atzeko lerrotik, Popatik gauza honak egiten ditugula, ez? Eta... Baizu, hainbeste miresten ditugun bolondresak, bezala? Hainbeste proiektutan bolondresak egongo ez balira, proiektu handia horiek ez lirateke sortuko, edo existituko. Bale,
nola sortu zen, eta, bueno, bide batez aurkeztu nortzu diren Ekaitz eta Aingeru. Nik saiatuko naiz pixkat labur egiten, ze neko historia du luzea da. Nik Ekaitz ezagutzen nuen, eta horretan bere lehen letra bidali zidan, ez? Musikatzen kantaren letra. Eta hori sortu genuen edo sortu zen lehen da bizi. Gerora, kanta hori urretxun egin zen sortzaien bilera batean kantatzeko eskatu zidan, eta bertara joan zirenak, haien artean Aingeru Maior, ez? Sexologoa, eta idazlea ere. Eta auzotarra. Eta auzotarra, Gorostarra, bai. Sortzaile pila bildu ginen, gerrako argazkilariak, aktoreak, zuzendariak, dantzariak, idazleak, musikariak, margolariak, ilustratzaileak, eta bertara ditu gindu, bertako ideia zen edertasuna zitze egitea. Imaginatu... Zertaz bakatu? Edertasunaz. Cosa más intensita, sortzaile guztiak sortu, bildu, eta zer da edertasuna? Ambigua. Ambigua eta, denetik atea zen. Eta horrela ezagutu nunik Aingeru. Eta handikan gutxira, iritsi zidaiten eskura, ipuinetan ez dezala kantaren lehenengo bikoplak. Eta horrela hasi ginen pixka bat prozesu horretan, ez? Naizen elkartearentzako kanta bilakatu zen, eta geroztik ikusi genuen, kantak sortzen oso ondo pasatzen genula, eta hortan hasi ginen. Eta hortan hasi, eta 10 kanta sortu genitun, eta sortu ditugu, grabatuak eta guzti. Eta nola sortzen da 3 bandatara abestiak? Hemen bakoitzak ikusi genuen, zertan da bakoitzan ona edo zertara bideratu dezake bakoitzak bere esfortzua, bere lana, ez? Ekaitz eta Aingeru letra sorkuntzan eta letrak ontzen hasi zian, eta ni musikari eman nion. Beraz, nik jasotzen dituen lan desberdinak, ez? Eta horrela mugitu ginen. Bakoitzaren lan egiteko prozesua edo itura desberdina da. Ekaitzi gustatzen zaio lanak oso ondo ontzea eta prest duenean guri plazaratzea, eta Aingeruk ere bilatzen du Ekaitzen eta nire iritzia sortzen ari denean, ez? Eta horrela pixka bat osatu dugu edo hortaz aritzen da gure sormen prozesua. Segidan entzungo duguna bestia izan da Popatik, zu esan dezun bezala, Popatik proiektuaren aurkezpen kanta, ipuinetan ez bezala. Eta gero hitz egingo dugu abestiaz. Oso ondo. Aurrera. Semezte guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zen ezan, naiz da ezenekien, guapa esaten, neska zinela argi, jakin zen ezaken. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak ala esan zidan, apoak ez daudela printzei begira, hemen apoak apa bilakatzen dira. Aibiotzak ikusten baldin bageneki, apoak apa izan direlako beti, begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar du.
eta maitasunez ikusten zaitugula, ikusten duzunez zarenaren ispilu ederratzalirain zorion txuloratzen ari zara orain. Behin batean ta ala ez bazan dagoeneko ez daude gure kalabazan naiz ipuñekin une ederrak igaro bizitza bezalako ipuinik ez dago naiz ipuñekin une ederrak igaro bizitza bezalako ipuinik ez dago ipuinik ez dago. Zer polita, bueno, erabili dugu gure sareetan ere bai abesti hau, nahiko argi dago zertaz di joan abestia, eta inor despistareturen bat balin badago sareetan abesti originala entzunez gero, entzuten da aur baten ahotsak oso espresuki uzten du gaiaren inguruan zertaz di joan abestia edo. Nola sortu zen abesti hau? Niri proposamena Aingeruren eta Iketzen aldetik iritsi zitzaidan. Aingeru naizeneko kidea da, sexologoa izateaz gain. Eta, bueno, ez jakintasunean dabiltzen entzat, naizen da haur transexualen familien elkarte bat. Eta bertako kide izan da, eta ikusita nolako poza eragin zion musikatzen kanta entzuteak ez, eta nola bildu ginenean, eta gerora nola deitu zidaten beraien Transitos liburuaren aurkezpenean parte hartzeko ordizia eta behasainen, adostu genuen, edo nire hitz batzuetan, ez, nik esanien, Aingeru zu ere bazara poeta, eta bera horrekin geratu zen, ez. Eta gerora, beraien arteko harremanean edo, adostu zuten letra bat egitearena, ez, biak batera, aur baten errealitatea, ez, transexuala den aur baten errealitatea plasmatzeko. Eta behin lehenengo bi koplak izan da, niri pasazeaten kantua, eta nik lasai asko eta gustora musikatu nuen, ez. Eta handikan hasi zen prozesu guztia, eta popatik ere hortik sortu zen. Bertan abestian entzuten dena ahotsa, Transitos liburuetako protagonistekatako baten ahotsa da? Luziaren ahotsa da, eta orain ezakit ziur liburuan ere agertzen den, hori ezingo nizuk esan, baina horretara Aingeruren bitartez horretara prestatu zen, eta nik uste lan paregabea egin dula, eta kantari ematen diola mezua ulertzeko behar den edukia eta gehiago ez. Bale, Popatik proiektua ez da bakarrik poesia musikatu proiektu bat non eszenatoki batean egiten den, zere egon zan ere bai challenge moduko bat, ez nago oso ziur, ez duzu leku bat, biografia bat non zer gertatu zan hor, beraz, zuri galdetuko dizut, zer izan zen challenge hori, nola sortu zen? Ipuñetan ez ezala bideoklipak kaleratuta gero, urte hontako urtarrian 29an, ikusi genuen eskoletan kriston balio didaktikoa zuela ez, eta eskola askok idatzi ziguten esanez, beraien klasetan bai aurrezkuntzan bai batxilergoan edo DBH-en erabiltzen ari zirela gai hori lantzeko, bai musikaldetik eta batez ere mezu aldetik ez.
Orduan ikusita zenolako oihartzuna edukitzen ari zen kantak, pentsatu genuen challenge bat egitea, ez? Jendeari ere aukera ematea, kopla bat, ez? Kantari kopla bat gehitzekoa. Eta horrela hasi zen martxan, saretan jarri genuen, eta ikusita eskolan eta eskoletan balio didaktikoagatik kaina gehiago hartuko zuela, eta hala izan zela, martxan jarri eta hasi ginen denetik jasotzen, ez? Eta gu adostu genuen, Ekaitz Aingeru eta Hiruok, hoberena edo hautatzea, eta horri saritxo bat edo ematea, ez? Naizeneko kamiseta, pare bat liburu, eta hor ere izan genituen mentzio espezialak edo, badaude Karmelo ikastetxekoak, uste eskola osoa izan zela, Azpeitikoak, okerrez banago, non bideo bat egin zuten, kanta oso bat sortuz, kopla guztiekin, gure doinu erabiliz, ez? Orduan, izan zen marabila batura. Eta beste bi ikasle ere, 12 urtekoak, Jun eta Intza, okerrez banago, bereiek egin zutela, berdinak gitarra bat hartu, eta bideo batean grabatu, eta bereien zea sortu, ez? Eta, gauza horiek ikusita, esan genuen, honek balioa dauka, eta ere lagundu zigun gure proiektua izan dena, eta izango dena, pixka bat mugitzen. Kopla pila bat iritsi zitzaizkizuen, Facebookean bilatzen duena Popatik hor daude pantailazo pila bat, esaldi pila batekin, eta oso ederrak dira, horre irakurri daitezkenak. Eta pertsonalki esan behar dizuet zorionak sortu duzuen proiektuagatik, eta horrelako gai normalean iristen ez zaizkigun gaiak, gu heterosexual eta gizon txuriei iristen ez zaizkigunak eta edukatzeko balio digutelako. Eta, jarraituko dugu urrengo abestiarekin. Eta, horrekin loturik, esan nahi dut, askotan, egia sinplea dela, ez? Aurretik ere komentatu izan dut. Mezu batean edo, eta benetako errealitate batean, ez? Hori hitzetan trasladatzeko, ez da hitzen magoa izan beharrik, ez? Hitz sinpleak arruntak erabiliz, kantan ikusten den bezala, errealitatea eta benetako egia transmititu daiteke, ez? Eta hori da ikusteet faktoretako bat kanta oso ederra egiten duena, ez? Egia dena sinplea da eta errez ulertzen da. Popatik proiektua gehiago edo ezagutu nahi duena nora joan liteke, ze sare sozialak deuzkizu? Facebook bitartez, Instagram, Twitter, YouTube hortxe gaude, eta beti gauzatxoak konpartitzen, beraz. Oso ondo. Hurrengo abestia musikatzen. Hiru bider lau amabi, lenguaia politxa, kimika beharrean, matematika. Arnezik gabe ez dutu, zaigunean arnasa, gaua porobiltzen. Hasi da konpasa, nora partitu da, gure partitura. Akordurik gabeko akorde hura, fadola milarre, guk aukeran farre, bi improvisatzaile gaude aurrez aurre, segi maitea segi, Espainiak hilikatzen, nire izena musukatuta musikatzen. Pentagramako bigarren eguzkira heltzean,
elkar biluztu dugu zuri beltzean. Plazerari kadentzia afinatzen bazaio, larrua egiten da. Ukituta jo nora partitu da gure partitura, akordurik gabeko akorde hura. Fado lamilarre guk aukeran farre, bi improvisatzaile gaude aurrez aurre. Segi maitea segi, Espainia kilikatzen, nire izena musukatuta musikatzen. Bueno, ni popatigen abesti gehiengoa ez neuzkan entzunak, eta zuri galdetu behar izan izun, zertaz joazen abestiak. Eta hemen esan zenian, musikaren kontzeptuak matematika erabiliz. Bueno, letrak nahiko argi usten du hori, baina, maitatzearen diska baten musikaren kontzeptuak matematika erabiliz, ezakit musika... Matematika, ez, musika aldetik eta gero maitasuna, ez, bien arteko kontzeptuak lotzen dituen fusioa edo enpastea, ez, jolasa. Burua etortzen zean galdera bat, ezakit matematika maitatzen duzun. Ez. Bueno, niri bai gustatzen zitzaidala musika eta matematikaren arteko elkartze hori, zeren seguraski arte guztietatik zientzia bat gertuen balin badago da matematika musikatik, zeren, marrazki gintzan eta badaude proporzion auria eta horrelakoak, baina erritmoak ia definizioz matematikoak dira. Eta gustatu zitzaidan hori, inoiz pentsatu ez duana, eta... Bai, egia da, letra irakurtzen badazu, ez, irubider lau amabi lenguaia polita, ez, irubider lau dira, pentagrama bateko, 3x4 esaten da bezala, ez, eta lenguaia polita, ez, lenguaje hizkuntza batean bilakatzen du. Kimika beharrean matematika, ze askotan bi pertsonen artean, zabrai dagoenean kimika dagoela esaten da, ez, baina kasu honetan, kimika ez da behar matematika daukagolako, ez, musika daukagolako, eta hor hizkuntza polita, irubider lau, ez. Eta gerora, nora partitu da gure partitura, edo akorderik gabeko akorde ura, ez, bi pertsonen arteko akordea, ez. Larrua ukitu eta jo, ez, nola gitarra laurra ukitu egin dezakezu, ez, instrumentuak joz, edo beste pertsona, ez, larrua jotzea, deno dakigu zer den. Bai. Gustatu zaitzen, hortara jo nahi nun orain, gustatu zaizkizue hitz-jokuak. Bueno, lehenengo disketan ere zu badauzkazu hitz-joku batzuk, leheno abestu dezun nazterrak bahasten, hor jokutxo bat, baina hor hemen elkartu zate hiru, ematen duna guztiei gustatzen zaizuela horrelako aldrebeskeriak. Ni baina hobeak dira hortan, hori esan bara daukat. Gure, ari naiz lan egiten hizkuntza maila altua daukaten bi pertsonekin, ez? Eta ekaitz oso ezaguna da adibidez, hitzen magoa izategatik. Hitzen magoa ditzen diogu, ez? Eta aforismoekin atope dabil, beti esan nahiei eta hitzei bi hiru buelta ematea gustatzen zaio, ez? Eta kanta hau, berak idatzia denez, nabaritzen da, ez? Nola antzen dan eta nola zaintzen dan mezu bakoitza eta nola enpastatu nahi izan ditun musikatzen edo musika kontzeptuak maitatzearen edo maitasunaren kontzeptuekin, ez? Kanpotik zetorren etiketa horrekin edo zue jarri duzue? Hori da guk jarri duguna, hitzen magoa. Uste dut, guk behintzat horrela esaten diogu, baina... Bale, hitz jolasak kontutan izanik, urrengo hitzak, urrengo tituluak badu
hortan pentsatin jarrita, Bai. badu bi irakurketa mota edo, leno ere bai gainean esan duzu, mutilatu, zertaz dijoa bestia. Ba, mutilatu kantak gizontasunen eredua, ez? Beti denik egon den gizontasunen eredua hautsi nahi du, ez? Edo beste eredu batzuk daudela adierazi nahi du. Eta kantan ikusten den bezala, oain ikusiko duzen bezala, ba, errealitate bat azaltzen du, eta gerora, kasu honetan guk popatiketik, ez? Zer aldarrikatzen dugun, ez? Beti bortizkeriarekin, gerrarekin lotua egonda bere garaian gizonak gerrara joatearena, ez? Hemen dauka aingeruk oso historia polit bat gure zuzeneko ikuskizunetan kontatzen duena, ez? Gizonak direla beti, frentean zaudenak, ez? Eta esaten zitaien, que no tenías cojones, ez zauk potroik, ez? Beti dago horrekin lotuta, ez? Eta ez zaie uzten, gizon izaten. Galdera, zer da gizon izatea? Gizon izateak parametro batzuk eraman behar ditu berarekin, ez? Ezin dute negar egin, beti ezin dute beldurrik izan, ezin dute negar egin, ausartak izan behar dira bai edo bai, ez? Eta kantak hori transmititzen du, eta ere grabaketa prozesuan aingeruk ideia paregaba izan zuen, eta lortu genuen Reincidentes taldeko Fernando Madina ere, kantan parte hartzea, ez? Eta aurrerago ikusiko den bezala, berak ere parte hartzen du, eta nabarituko da bere zatian, nik pixka bat nire kantakera edo zakartzen dudala pixka bat. Beraz, zuekin mutilatu. Mutila nintzelako. Mutilatu ninduten. Mutila izateko. Mutilatu. Sentimenak kimatu, zizkidaten seki, malkoak amputatu, aizto zorrotz batekin, larrutu egin ninduten, ta gorputza lapurtu, burua ustu eta zakiltente bihurtu. Soinean burdin jantzi bat zidaten soldatu, ezkutuz eta ezpataz gerrarako armatu. Mutila nintzelako, mutilatu ninduten. Mutila izateko, mutilatu. Arroputza handi uste, oroar oro jakin, matxito jaun eta jabe, potro handitazta zakil. Beldur gabe indartxu, ausartza kargaraie, bortitz gupida gabe, ankerreta hiltzaie. Mutila nintzelako, mutilatu ninduten. Mutila izateko, mutilatu. Baina ez dut nik izan nahi, gerra hortako soldado. Ez naiz izan, ez naiz da, ez naiz inoiz izango,
mutilatua ere. Umil nahi dut gizondu, goxo eta zaurgarri, neure burua ondu. Gizona izan nahi dut, gizatiarra ona, maitatzen dakiena, horixe da gizona. Gizona izan nahi dut, gizatiarra ona, maitatzen dakiena, horixe da gizona. Maitatzen dakiena, horixe da gizona. Hori maitatu dezagun elkar. Zozketaren garaia iritsi da, abisatu zaituztegu. Orain zozketa bat egingo dugu, zuen sarrerak beharko dituzue, eta bertan zenbaki bat dago. Eta horrek badu buelta bat. Por cierto, diska hauek, oso politak izateaz gain, badaukate Munchen oihuaren toke bat. Bueno, esan diate denetarik. Van Goghen La Noche Estrellaren... hori da. Egia da, lagunak egin zidan, lagunari esan niola, hori zela nahi nuen pixka bat estiloa edo pintzela da, hori La Noche Estrellaren pintzela asko gustan zait, eta ala ere, gustatu zait beste gauza bat asko, dala, zure abestiak plataforma batzutan ikusiz gero, ikusi ezakete portada hau kolore ezberdinekin. Eta orduan, gaua edo ilargia dirudien kuadro bat egun batzutan, abesti batzutan, beste batzutan arratsalde bat dirudi, edo egun senti bat, edo... Egin nuen lehenengo lau edo kantekin, gaua kantak, iluntasun gehiago dakar, eta indiferentziatik ilusioa eta bueltan, ilusio hori erakutsi dezaken kolorea edo izan daiteke goizeko eguzkiaren kolorea, ez? Eta bestalde Murira Sportik dauka berdexka funerarioago bat, eta gai horretatik gora kantak hortxe argitasun gehiago dauka, ez? Ez da gaua, baizik eta eguna da, eta argita garbi ikus daitezke bertako kolaboratzaileen izenak, ez? Eta inkluso Gorka Sarriegi Soltan Beleko kantariak ere parte hartu zuenaren bele bat portada beran. Zorionak oso ideia polita, eta oso polita pasa daitezela Spotify eta ez dakit YouTubeen. Spotify eta... Bale, zozketa. Pare bat zenbaki hartu eta zuek prestatu. Banaka, hori da. Guazen jendea nervioso jartzea. Gehiago gaindik. Bai. 21. 21, 2, 1. Txan. Momentu bat, nola ez dugu aurkeztuko. Nortzera? Bere ama. Izena? Marixabel. Berantzako galdera bat. Bueno, lehen aurkezpenaen esan dezun zerbait, baino beti keja biten zea txikitan apuntatzen izula ekintza pila batetara. Extraeskolarrak. Eta eta trompetan astuntokin ere badaukeu gure gora berak, ez? A ber, beste kutxo bat, ez dakiz zer eta hola. Orduan, nahi de jakin, a ber, hasiera baten, ez? Hori izan daike base edo lehenengo pausok gero etxeko artista izateko, ez? Bueno, nik uste ikuspuntu, oaina aurkeztu behar duten ikuspuntu ontatik ikusita, izan daitekela,
zure insistentzia horrek kurtso bat gehiago egiteko trompetan eta gehiago, agian argitu zidan, edo utzi zidan argiago, nahi nula benetan gitarra jo, ez? Eta orduan, geroz eta gehiago esan, eta urte bat gehiago, eta pixka arregainadientez junda, argiago nun, gitarra zala nahi nuna, eta mentxe gaude. Baina ikasi du. Osea, frustrazioiek ere bai balio dute ikasteko, ez? Nire kondizioa zen, ailegie da, hasi ezkeo, Ama. batu inbehatzolak kutxo. Mikrofonoa. Bueno, hasi ez gero kurtsua bukatu hartzula, baina horrela ikasten da ere, bai. Diska bat emango dizugu eta suposatzen, ez, badaukazula. Vale. Oparitzeko edo... Bai, baratzen jarrita dauke zera txorimalok eta... Eta bigarren zenbaki bat. Hau ikusita. 16. Bat, 6. Oso ondo. Izena? Adam. ¿Euskeraz ez? Castellano. Vale. Inglesez. Pues te vamos a pedir una pregunta para él. Claro. Bueno, yo es que he llegado un poquito tarde. Quería preguntarte, ¿este es tu primer disco o llevas ya Es mi segundo disco. tu segundo disco? Y tengo... Bueno, ez dakit, erantzungo dut euskera, gazteleraz. Vale. Claro. Bueno. Es mi segundo disco y la mayoría de las canciones que canta hoy son parte de un tercero, ¿no? De un tercer álbum que hemos preparado entre dos amigos que ellos básicamente se han centrado, o bueno, en las canciones se puede distinguir pues la letra que está hecha por ellos y la música mía, ¿no? Eso es lo que nos ha hecho un poco unirnos. Sí. Y bueno, el tercer álbum no sé cuándo verá la luz. Yo creo que físicamente aún no sabemos, pero en plataformas y demás, en septiembre. Ah, perfecto. Pues ahí estaré yo, para escucharlo. Es que ricasco. Es el disco para ti. Oso ondo, mira, Zakit, ¿cómo te has enterado de este concierto? Pues esta misma tarde. Arratsalde hontan. Vale, tira, ja iritsi zaigu amaiera, betikoa, bueno, barkatu, zure sare sozialak edo zure musika entzuteko eta bar, zu jarraitzeko. Bai, Instagram bidez nik uste edo Spotify bidez, Xavier Creuet, abizena pixkat arraroa da, baina... Zerekin eta H-rekin, C-R-E-H-U-E-T. Eta gero Popatiken sare sozialak ere, Instagram, Facebook, YouTube, Spotify berdinak. Popatik jarri eta ez du... Hori da. Oso ondo, bueno, Marruma Kulturalak ere sare sozialetan aurkitu dezakezue, Facebook, Instagram eta Telegramean gaude, ez gera oso txaposoak, orduan arpidetu zaitezte, ez dala kostatzen. YouTubeen ere bai ikusi ditzazkezue aurreko irailetik aurrerako podcast guztiak, eta seguruenik podcast hau igotzen dugunerako, iVoox ez gain, gure saio guztiak iVooxen entzun daitezkelako, Google Podcast, Apple Podcast, Spotify eta egongo dira, hortan lanean gaude. Osa, nire gaurko tontakeri guztik egongo dira denetzako entzun gai. Bai, hori garrantzitsua da. Behingoz ez duala, ni tontakeri askorik esan, oso ondo dago. Nik lapurtu ditut. Eta, bueno, nola ez, eskertu beharrean gaude gaur hau egi bihurtu duten lantaldeari. Mesedez, txutza, etorri honea, gerturatu. Zati gauzatxo bat esan behar dut, lehenengo eta behin, eta kriston txalo zaparrada behar dugu barratik entzuteko, zati normalean ez dugu esaten, eta bero hor dago barran, egunero, beraz, mesedez, txalo bero bat guri garagardoak eta ateatzagatik. Opa, bero! Eseri, hemen ondoan gure txusta handia, musikaria izateaz gain, saio guztiak grabatu eta editatzen dituena, soinu teknikaria. Bai, ala da. Zorionak. Esker. Handia. Eta, bueno, ni pixkat pluriempleado esan marru, baina ez dut ezer kobratzen. Bueno, kartela egin duna, sare sozialak, speakerra gaur izlari lanetan, eta bueno, eta bideoak editatuko dituena
hau amaitzen denean. Eta musikari guztia gonbidatzea, eta antolatzea, eta... Kudeatzaile lanetan. Hori da. Bale, behin... Instagrameko gauzak edera bat dituzu ere, sare sozialak, eta gauza, lan guztia. Eskerrik asko. Aita da, Eta esan beharrean gaude, 5 urteren ondoren, ez goaz, baina tartetxo bat egin behar dugula, eten alditxo bat egin behar dugula hilabete batzuz, eta ez grabea pasatzen, baina talde oso murritza dugu gurea, eta batix duela aste bat izan zen aita berriro, ni duela 4 hilabete, eta hemen ondoan daukagun fiera balaister izango da. Claro, gauzak horrela, zaintza lanetarako denbora behar dugu, eta orduan beste behin insistituko dut, bolondresak behar ditugu proiektu hontan, proiektu hau geldi ez dadin, eta aurrerantzean ez podcast hau egiten laguntzeko, baizik eta podcast gehiago eta hobeak egin ditzagun. Beraz, bueno, zorionak, eta ikusiko dugu elkar irailetik aurrera, espero dugu. Eskoletan, ez? Eskoletan. Irailean saiatuko gara hori da. Beraz, hau izango da gure 5. denborariaren amaiera kontzertua. Plazer bat izan da. Eskerrik asko, Xabier. Zuei. Oso polita izan da, proiektua bai zurea eta bai popatik kriston zortea izan dugu datak enkajatu dutelako. Eta nola ez, eskerrik asko honea gerturatu zaiatenak, eta eskerrik asko podcastaren bestaldean zaudeten guztiei, proiektu txiki hau sostengatzatik. Ez diogu, eman txalobero bat, beraz, mesedez, txalobero bat Xabierrentzako. Eskerrik asko. Eta nila esan beharreko guztia, beraz, zuri utziko dizkizut azkeneko hitzak, agurra eta azkeneko abestia. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko etorri izaten guztioi. Ni primeran egon naiz. Egia esan marruma kulturalak merezidun talde elkarte iniziatiba bada. Aldudanetan hemen izango naiz. Eta plazera izan da hemen prestatu didazuen, diguzuen txoko ederronetan jotzea. Ni oso gustora egon naiz. Nik uste beraiek ere eskertuko dutela 8 kanta izatea ez eta ez 12, bestela bukatuko zuten pixka benak mozten, inigori esatea gozatzen zaion bezala. Eta mila esker, marruma kulturalekoei, zuei, nire gonbitea edo, zen izan ez kasu honetan zuekin harramatan jarri denaz, gonbitea edo eskaria onartzeagatik, eta plazer bat izan dela, eta nahi duzuen arte, beste denboraldietan, popatik 2-3 edo ezakitzera ateatzen denen, hemen egoteko gogo zengo naizela. Mila esker. Eta zuentzako beste opari bat, depende nola ikusten da zuten, nik opari bezala ikusten dut beste kanta bat, así que hemen txedoa esadazu txiki. Lokartu aurreko azken ametxean, galdu dut zerua, galdu eguzkia, galdu inoiz izan ez dudan guztia, egoak banitu iparrik ezean. Negua betiko osto gabetzean, nor goxatuko du nire angustia, silaba erdiko irrifar bustia, arrakala bihotz barrura eltzean. Esadazu txiki, esadazu arren, biharko egunak gaurkoa dakarren, denbora patua ratzen ari den.
argia bidea, izarrak non diren, gabeziei aurre egiteko hitzak, ukatzen diguna, zor digu bizitzak. Ilargi beterik gabeko kronika, isilegia da gauaren mezua, belaun urratuen azken errezua, trumoitxua inoiz umela aldika. Lurrazala agortzerua harrika, gure azergatik dain komplexua, entzun nire zaurien kexua, zirenen kantua zirenen musika. Esadazu txiki, esadazu arren, biharko egunak gaurkoa dakarren, denbora patua batzen ari den. Argia bidea, izarrak non diren, gabeziei aurre egiteko hitzak, ukatzen diguna, zor digu bizitzak. Eskerrik asko. Cultura.